Giroko asmoa da. Hemen Giroko irekira bat egitea liburutegi eta kazetagune zerbitzuei dagokionez. Dagoeneko ikusi zaituztegu ja bueltapara eman dituzuela hemendikan eta biz bakarrik batetikan bi zerbitzuak elkartu dira baten dakun instalazio eraberritu honetan. Iruditzen zaigu, bueno, itesgarria dala bi zerbitzu bete bateratzea. Eta nolabait ere, ba, aurrez zeuden egoera baino, egoera duinago batean eskaintzea bi zerbitzu hauek herritarrei. Espazio berri honetan aurkitzen du kultura eta teknologia proba bateratuta, da liburutegia eta kazetagunea, eta nik uste dut hori oso interesgarria da, horre danok irabazten dugu. Kazetagunea aldatu da lekuz, eta bueno, beste gauza batzuen artien, aldaketa honekin lortu dugu apur bat ordutegi zabalagoa ematea. Oten, hemendik aurrera, aurkitu behar dugun kazetagunean da, goiz ez eta arratzaldez zabalik. Lehen lau ordu bakarrik zabalik egoten zen, eta goin, ba, goiz ez eta arratzaldez beratzitatik ordu batetara, eta loretatik sortzitea. Dut hori, oso interesgarria da, ba, edo nor gure badau ikastaruak edo nabigatzeko zerbitzu erabili, ba, aukera ba, paregabe da, nik uste dut hori bertan aurkituko gula. Espazio zabal horren barruan ere, gero antolaketatetik saiatu da pixkat adinka liburutegi erabilera banatzen, bioteka, infoteka ere pixkat bereiztu dira, eta baita ere sortu da ba, lanak egiteko, edo gela berezi bat, pixka bat itzegin alizateko ba, egungo gazten eskari bezala. Eta bestalde liburutegiak ere herriarekiko ba, iriki den lehionekin eta aldatu diren ateekin pixka bat nahi izan da liburutegia ere kalera atera edo kaletik ere liburutegiak herrien presentzia gehiago izan dezan. Thank you.
Bai, bai. Bye.